Bueno, eta zenbakien ezagutza horretan laguntzeko hainbat tresna erabili ditugu. Hasieran eta oso oinarrikoa iruditzen zaiguna 10aren lagunak ezagutzea da. 10aren laguna da 10 zenbakia osatzen dutenak. Horretarako, atzekin egin dugu, beste modu batzutan ere bai, baina izango litzake horrela adibidez 7 eta 3 10aren lagunak dira. Edo 5 eta 5, edo bezakit 9 eta 1. Orduan, 10aren lagunak ezagutzeari garrantzi handia ematen diogu. Erabili ditugu ere bai, txotxak, batekoekin eta 10rekoekin, hau da, 10rekoak elkartu eta zenbakiak modu manipulatiboan adierazteko. 30, hemen 10reko bat, beste 10reko bat, 3 10reko eta 2 bateko, 32 zenbakia daukagu. Erabili izan dugu ere bai ehuneko taula, zuek ezagutzen duzue. Ehuneko taulan goitik berako zenbaki hauek, hau da bateko berdina duten zenbakiak, izango lirateke kuadrilla osatzen dutenak. Berriz, 10reko bera daukatenak, familia izango lirateke. Eta gero beste kontzeptu bat izango da auzokoak edo bizilagunak. Hau da, zenbakiaren ondoan daudenak. Zenbakiaren ken bat, gehi bat, ken 10, gehi 10 zenbakiak.